Bizkaia Irratiko Kirol Tertulian, Ramon Basaldua kazetari eta lagunak Real eta Atletiken zaleen arteko giroa gaiztotu den galdetu zidan. Nik giroa aldatu egin dela esan nion, baina ez nuen sakonago azaltzen asmatu. Aldatu nionean, oztu esan nahi nuen, baina oraindik ez dut uste gaiztotura iritsi denik. Dena den, agerikoa da, gizonezkoen euskal derbiek sortzen zuten giroa ez dela garai batekoa, baina harremana ez da txarra. Aldaketa horrek hainbat arrazoi ditu nire ustez. Logikoenak logistikoak dira. Askotan derbietako ordutegiek ez dute zale mugimendurik errazten, eta talde batzuek ezarritako sarreren prezioak ere ez. Sarrera gabe joaten ziren garai batean zaleak, baina egun parrandazale militanten kopuroa ere murriztu eginda. Sarrerak gako handia dira, eta taldeek askoz gehiago egin dezaketen norabide horretan. Real eta Atletikeko zaleen arteko harremanon historikoa eredugarria izan da, eta 80ko hamarkada hasieran sendotu zituen sustraiak. Hor dago Iribar eta Kortabarriaren ikurren historikoa edo ligak irabazi zituzteneko derbiak. Aurkari beharko luketen arteko harreman ona, euskal probintzien arteko batasunaren ikurri izan zen, eta bide batez sentimentu abertzalearena. Gizonezkoen futbol profesionala berez dago politizatua, eta derbietako giro on eta jende mugimendua ezin daiteke kiron ikuskizun bezala bakarrik aztertu. Batez ere, ezohikoa delako futbol munduan. Euskal batasun sentimenduaren aurkakoa probintzialkeria da. Eta gure elikatzen dutenek ere futbola erabili izan dute elkar sastakatzeko esten giza. Fitxaketak, desorekak, polemikantzuak, guztiak balio du. Eta okerrena dena, beti beste aldeari egozten diote errua. Nire sentsazioa da mezu horiek apurka txertatzen ari direla gizartean. Horregatik ematen dit tristura izugarria final hau zalerik gabe jokatzeak. Betis eta Sevilla dira Sevillako bi taldeak, eta liskarrak ohikoak izan dira zaleen artean. Real eta Atletiko zaleek aldiz hiri berean aurkakoa erakusteko aukera bikaina zuten, eta berriz ere elkar besarkatzekoa. Batasuna indartzeko aukera bikaina zen hau, eta bide batez euskal futbola ezberdina dela uste dugunon fedea sakontzekoa. Pandemiak hori ere kendu digu, baina taldeek egin dezakete zerbait. Gaurkoa egun aproposa litzateke ikurrina zaharra museotik ateratzeko.